Zuhaitzetan ederrena da hoien erdian fagoa, kantatzen zuen Benito Lertxundik. Udaberrian, hostoa lehertzen zaiunean kolore berezi hartzen du pagadiak. Berde argi bat izaten da, oso egun gutxi irauten du, aste bat, bi, eta gero egiten da, hosto hori egiten da ilundu. Ilundu zaizkio hostoak Aiako Harriko pagadiei, kostaldetik hurbil baitaude. Euskal Herriko barnealdeko baso gehienak baina, Urbasan, Iratin edo Aralarren esaterako, egunotan ari dira lehertzen. Lizarrustin adibidez, hemen hostoak txikiagoak dira oraindik, sortu berriak edo sortu gabe baitaude tarteka. Hostoa egoten da baina horren barruan, bilduta, eta gero lertu egiten da. Hori ateratzen hasten da, berde argi izaten da, eta nola beste dena oraindik hostoi gabe egoten da, kontraste handia egiten du. Berde argi berezi batek hartzen du pagadia hostoa lehertzen den egun horietan, baina oso egun gutxi irauten duen fenomenoa da. Hosto berria sortu eta egun gutxira kolore argi hori ilundu egiten zaio. Beraz, orain da unea Euskal Herriko pagadiez gozatzeko. Zuhaitzetan ederrena da askorentzat. Hosto ugari dauka eta baso itzaltsua osatzen du, sastrakarik ere ia etzaio biltzen. Udaberria lehertzen den une honetan gainera, bisitatzeko ezin ederrago dago. Hostoekin batera fruitu ere badator. Hortxe egongo dira udazkenean eroriko diren pagoaziak. Eta hemen egoten dira 4 edo 3 pagazi, eta pagazi horietako batek heldu egin dio, ernetu egin da, eta hemen sortu da. Hau eri da azten. Hori udazkenen etorriko da, orain pagadia lehertzen ikusteko azken aukera da.